Kaixo! Kaixo! Bilizio honen bitxartez, abenduat amazazpixan gaztetxian, engo dan jardunaldixetara gombidatu nahi zaitxugu. Eta zeintzuk dira jardunaldi horren helburuak? Jardunaldi honen helburuak? Bat, ateak zabaltzia, bi, harremanak sendotzia, eta hiru, etorkizunai buruz, berba, pixkat, itxia. Aba, ze ondo ez eta nola ingo dozu hori? Bat, gainera dana ingo oso modu divertigarri batian beraz, animo zaitxeste. Animo, animo! Mundo jatxau, are you ready? Kaxa ditxu, erri honi zua mundo jatxan hau. Are you ready? Kaxa ditxu, erri honi zua...